Kaixo, Inez? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Kontzertu berezi bat prestatzen ari zarela uste dut? Bai. Proiektua itsasoa bide bakarra da. Josua Zerrendaindiarekin elkarrekin egindako kantu batzuetatik abiatuta, aitzaki hori hartuta, joan nintzen Kubara 2 hilabeteko ikerketa bat egitera, eta etorriko dira Andoainera, 3 musikareku batar, eta, guztien artean, bidaia bat proposatuko dizudago. Inez, belaunaldi oso bat hasi da zure musika entzunez? Zure 25 urteko ibilbide horretan, impostore edo iruzurti sentitu zara inoiz? Etengabe. Nik sentitzen dut impostore sindromea zalantzan jartzen dudanean nire momentu batean, leku batean egoteko eskubidea, batez ere eskubidea, balia zilegitasuna. Baitu, zilegitasuna. Nire zilegitasuna zalantzan jartzen dudanean, nik horrelako zerbait sentitzen dut. Edo hasten naizenean nire burua zalantzan jartzen, nire beste dozein kide zalantzan jartzen ez ditudan bezala. Eta askotan sentitu duzun iruzurtiaren sindrome honek zer eragin izan du zure ibilbidean? Kriston eragina. Nik esan dizkio gauza pila bati ezetz, sentituaz, ni ez dintzela nahikoa, ez dintzela zilegi horregoteko. Adibidez, zer izan duzu? Adibidez, musikari konsagratu batekin biran joateari. Zeren beldur ziren? Epaiari beldur. Nahikoa ondo egingo ez duenari beldur. Beste batzuen espektatibak ez betetzearen beldur. Eta gero gertatu dira gauza asko ez direna nire barruan bakarrik gertatu. Jaso izan dudanean adibidez ez dakize kolaboraziotarako gonbitean nire inguruan eukibalin badut pertsona bat esan didana ez zazu hori egin, ze ez dizu ondo egingo, ze ez da zure karrerak behar duena, ez da gu behar duguna, ez da hau ez dakiz zer bestea, ez dut basentituko ez daukadala hor egoteko zilegitasunik. Egon dira nire inguruan diskurso batzuk zeintzuek nire alduntze horrek mehatxu bezala sentitu dituzten. Eske batzuen alduntzea beste batzuentzat mehatxua da. Hori ez zalantzari jarri. Eta damutu zara, ez ezategatik? Batzuekin, bai beste batzuekin ez. Baina damutu naiz, erabakia nik ez hartu izanak. Impostore sindromeak baldintzatuta. Bai, edo impostore sindromea sortarazten duten jarrerek baldintzatuta. Impostore sindromea ez da fantasma bat, ez daukana... Impostore sindromea da ondorio bat, jarrera batzuen ondorio bat da, eta violentzia etengabe sistemikoki gertatzen diren gauzen ondorio da. Askok esan dezakete, iruzurtiaren sindromeak zerikusia daukala norberaren autoestimarekin. Eta berdin gertatu altzaiela emakumei edo gizonezkoei. Zer antzungo zenuke? Bai, baina ez eta. Gehiago gertatzen zaie emakumezkoei. Zergatik iritsi zara ondori hortara? Emakumezkoak oso gutxitan egon gara beste 20 emakumezkoekin batera argazki instituzional batean. Emakumezkoak oso gutxitan egon gara beste 10 emakumezko ondoan daukagunean produkzio lantale batean. Emakumezkoak oso gutxitan izan gara 9 emakume eta gizon bat kirofano batean. Gehiagotan sentitu gara normatik kanpora gauden langile hori garela. Eta orduan gehiagotan demostratu behar izan dugu gu ere izan gintezkela beraie bezalakoa. Askotan, beraie bezalakoa izaten eta lidergo ez feminista bateko praktikak egiten eta guzti hori. Merezimendua izan da gehien landu behar izan dudana. Merezi dut musikarizatea, merezi dut ontatik bizitzea. Ze lehen esaten du ez naiz ontatik bizi, baina ontarako bizi naiz. Merezi dut kobratzea soldata duin bat egiten dudan lanagatik. Askotan entortzen zait hori, musikari izateko eskubidea daukadala. Gero dago beste kontu bat, mediokridadearena, eta da eszelentziarena, ezta? Perfektutik oso gertu egin behar ditugula gauzak, gauden lekuan egoteko. Eta nik da sentitu dudan zerbait txiki-txikitatik. Gauzak oso ondo egin behar dituen. Perfektua izatearen beharra deskribatzen duzu. Bai. Zuk
pisu hori sentituta laguntza eskatu duzu inoiz? Bai, nik nire perfekzionismoa da terapian gehien landu duan gaietariko. Terapian esan nahi duzu, psikologakin? Bai. Ni jotzen duen trikitixat umea nintzenean, ziurrenik ondo eta oso ondo artean ez baliman nuen ez nintzen joango lehenbizikoz joan nintzen txapelketa hartara. Eta ziurra aski, meritokrazia horrek badaukala lan handi bat. Eta nik Arrasateko Gaztetxean kontzertuak ikusi dutudanean, ikusi ditut gizon asko erdizpurdiz edo gaizki egiten. Beste toki gainean. Eta emakume mediokreak ezain beste? Eski emakume mediokreak ezin dira hon. Mediokridadea ez dago daukagun privilegio bat. Ez daukagun mediokri izateko eskubidea. Psikologari laguntza eskatzeaz gain, inguruan ere eskatu duzu laguntza? Bai, ni salbatu nau nire kide feministek. Salbatu naute. Guztia aldatuko delako, gure artean hitz egiten dugunean. Eta hitz egin duzu zuen artean? Bai. Niri benetan guztia aldatu zait, emakume musikariekin saretu naizenetik. Ez? Ordan horrek laguntzen dit. Elkarri laguntzen diogu. Noski baiet. Kaixo, Inés? Kaixo, Xabi. Zer modu zaude? Ja gutxi falta da, kontzerturako. Hola, zaude, zen edo zu ondo legia. Egia. Es tu casa. Hay otro. Ese. Es casa. Esto de los brazos, déjate caer los brazos. Urduri, oste baina, gogotxo. Inés, zerra zuretzat Andoaingo kontzertu hau? Jo, niretzat da, Itxasabide bakara proiektu erreal bat, eta nire banda zoragarri hau reala dela, eta gai garela kontzertuak egiteko eta guzti hori, ez? Bide hori hasten duen lehenbiziko kontzertua da hau. Egun lehen planora iritsi zarela sentitzen duzu? Ez. Ez naiz lehen planora sentitzen. Emakume musikari bezala, feminismoaren kontestuan, bai aitortzen diot nire buruari erreferentzialtasun hori. Eta zergatik jarri behar diozu emakume musikari bezala, eta ez musika elektronikoan erreferente bat naiz? Hor dator gakoa. Ni naizelako emakume musikaria. Hor dator inpostorea. Ni ez naiz nahikoa musikari izateko. Emakume musikaria ez balima naiz. Egun oraindik ere? Egun oraindik ere, bai. Futbolean gertatzen da. Emakume futbolistak ez dira futbolistak, emakume futbolista dira. Etengabe, emakume txirrindulariak emakume txirrindulariak dira. Ze txirrindulariak besteak dira. Eta hori, etengabe kalatzen doan ideia bat da. Orduan hau entzun da ezin dugu esan iruzurtiaren sindromea gaindituta daukazula? Ez dauka gaindituta, nik ez dizut esan gainditu dudanik. Esan dizu momentu batean? Ez, nik esan dizu da ikasi dudala berarekin konbibitzen. Eta ikasi dudala identifikatzen. Eta ikasi dudala batzuetan desaktibatzen. Inés, gaur oholtzara irten aurretik, esango zenuke desaktibatuta daukazula iruzurtiaren sindromea? Bai. Eta gainera seguru esatu zu? Bai, seguru esan dizut. Ez dizut esan ez denik agertuko gaurko kontzertuan. Esate duzu emakume musikari sentiarazi zaituztela. Gaur horrela irtengo zara oholtzara edo musikari bezala? Gaur musikari naiz. Gaur eszenatokian ikusiko dituzuen guztiak emakumeak izango gara. Gaur gizonezkoren bat aterako balitz, gaur ura izango litzake gizonezko musikaria. Uda berri zen Habana, uda berri zen Habana, bizita udot soinu tabana, hango andra igurotzie, kantatuko platxu bana, kantatuko platxu bana, banoie soinu tabana. Iruzurgile sindromea ez da gainditu behar egin behar dena da desagertu.
Osea, ez du gainditu behar nik. Egin behar duguna da, praktika batzuk jarri kolektiboan, honek ez gaitzan gertatu. Kolektiboa zaintzea ez da bakarrik zapalduen ardura. Gehiago esango dizut, kolektiboa zaintzearen ardurarik handiena da, zainduak izan beharretzaretenan oiriena, alegia privilegioak dauzkazuen ona. Impostorea sindromeaz amaitzeko modurik eraginkorrena ez da ni terapiara joatea. Da zuk erantzuten dizunean emakume batek ez duela elkarrizketan parte hartu nahi, esatea, eske egun nahi dugu zu egotea, Eske merezi duzu leku bat hor. Eske badaukazu, zer esan, eta interesatzen zaigu esatera zoazen hori. Eta entzun nahi zaitugu. Eta lanak gara alaba, lanak gara alaba, lanak gara alaba. Ines naiz, musikaria naiz, eta hontara dedikatzen naiz duela 25 urtetik.